Gaur eskerraldeko eta mehatzaldeko hainbat emakume taldek kontzentrazio honen bitartez emakumeok baditugu arrazoi osasuntsuak kexatzeko kanpaina aurkeztu nahi du. Emakumeon osasunaren nazioarteko eguna dela hemen, maiatzaren 28a. Guzti honekin eskatu nahi duguna zera da, aldizkako berrikuste ginekologiko preventibo eta osoak antisortze eta urdunaldiaren etete voluntariorako aukera libre eta doakoa, anistasun funtzionala duten emakumeentzako zerbitzu egokituak, irisgarriak eta profesional formatuarekin, behar bezala kalitatezko arreta izan dezaten. Bestetik, sexualitatearen inguruan, informazio, formazio eta heziketa feminista. Haien artean, menopausia, harreman sexuafektiboak, osasun sexuala eta birproduktiboa kontuan hartzen. Eta azkenik, ume, nerabe eta emakumeak hartatzen dituzte profesionalentzako formazio feminista. Emakumeok kalitatezko osasun gintza exigitzen dugu emakume ororen eskura egon dena. Behar guztiei egokitutako osasun gintza eta emakume guztiontzat eskuragarri.